Zergatik egoten gera, besteek noiz egingo zai, bakoitza bere eroso hortan, itxaroten lasai. Pauso bat eman behar dugu geuk goazenean nora nahi, lehenengo hitza euskeraz egin, ta bigarrena ere bai. Piskala baino euskera inun bai, zabaltzen zaio atea. Zazpiron omen dira erronkak, zein gehiagoren tartea. Larau bati aldagokio, Hernani zer esatea. Erronkatxo bat izan liteke, lekzioi geze batea. Istiluren bat badaukat, noizbait berotzen banaiz kazulan. Kauen laustia ikabroi bat aiz, ipintzen zait ezpain mugan. Oiek euskaraz egingo ditut, enaiz ipiniko dudan. Naiz ez dagidan aurreko hori, izutuko ote dudan. En plan poteo irteten gara, tipo gaur erlajatzea, Asako peña mitiko leku, ta tabernetan